bueno, hasi zarete sukaldatzen edo ez? Egon gera. Bai, eta non dago, kalderetea? Maketakoa hartu duzu orain. Zarrerako. Oso. Eze arazote. Ja. Habe, erakutsi bai. Eta ja duzue bukatuta eta guzti. Oso pinta ona. A ver, baina oraindik ez zarete hasi. No, egin dugu kaldereta eta lehen paella. Bai, A ver, erakutsi kaldereta, ba. Esket. Eta paella zerezkoa egingo duzue, ba. Kalamarro. Ole. Aurrentzako eta Zer egingo duzue gero? Bazkalduta gero. Ai, lotxati orain, lotxati. Bai, baina Se nota que es un método de mortero, que bastante barato de pollo. Hay clases también en la niña. Bai. Baina oraindik ez duzue bukatu. Bai, ze ba. Gero ja ongi. Ongi, ba? Bueno, hori da garrantzitsuena, ez? Saloa, Televista. Bai. Tía milagrosa, ¡opa! Estamos aquí, mira, cosa buena, bonita, no digo barata, pero buena, bonita, porque la calidad se paga, ahí está. Albondiga, ze onak. Onak daude, bai. Eta gero zer egingo duzu arratsaldean? Barraketara, ze gustora. Ba, ongi pasa. Aio. A ber, txikiak makarroiak, baina zuek zer duzue bazkaltzeko? Ba, guk kalderetea, Kaldereta, eta zerena da. asukiana. Eta zenbat falta zaio bukatzeko? Honi 21 minutu. Bueno, ongi. Oso pinta ona dauka. Eskerrik asko. Bueno. Aio, ongi pasa. A ver, non dago kalderetea? Saloati, aupa! A ver, baina oraindik ez duzue bukatuta, Bai, badago bukatu, bai. Oso ongi. Eta hemen pikotea prestatu duzu, Bai. Ez? Zer egingo duzu arratsaldean? Joan zara barraketara? Bai! Eta zer moduz pasa duzu?
Ongi, bai. Eta kilikiak eta erraldoiak ikusi dituzu? Ez, gaur ez. Bale. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.